Basko-Navarro trenbidea, El Treniko izenez ezaguna, Espainiako trenbide estuko linea garrantzitsuena izan zen, eta Europako aurreratuenetakoa. Proiektua 1879an hasi zen, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa konektatzeko asmoz. Eraikuntza konplexua izan zen, batez ere orografiagatik. 1889an inauguratu zen lehen zatia, Gasteiz eta Leintz Gatzagaren artekoa, eta 1927an amaitu zen Lizarrarainoko azken zatiaren eraikuntza. Arabako mendialdea zuzenean zeharkatzen zuena. Tarte hori funtsezkoa izan zen inguru horretan ateratako asfalto naturala eraginkortasunez garraiatzeko, Atauriko geltokia eta mehatzeetarako bazterbidea bezalako puntu estrategikoei esker. Trenak 3 milioi bidaiari baino gehiago eta beste hainbeste milioi merkantzia garraiatu zituen. Basko-Navarro trenbidea mugarri izan zen herrialdearen iparraldeko mugikortasunean.